Kablea Goiuri. Hau. Naiz irratian, bigarren kafea. Hasi da koronavirusaren aurkako txortaketa masiboa ilunben. Txortaketa? Hala dio, sare sozialetan zabaldu den argazkiak. Gaurtik aurrera hasiko omen dira txortatzen irakasleak, jantokiko begiraleak edo udaltzainak. Lastima, gu ez garela, horrelakorik. Baina gehienez lauko taldeetan, ez da? Guk aspaldi aurreratu genuen txertoa egiten duen enpresa eta Viagra egiten duena enpresa bera direla. Baizu ongi etorria izan dadila txortaketa, nik ez dut ino horrepaituko. Ba, ondo egiten duzu Maitena, Bon Jovik dion bezala bizitza motela data. Motela? Motza! Segun zinentzako motela ere, Motela gareko arroza. Bizitza motza, eta batzutan motela. Batzui motela egiten zaie bizitza da beste azkarri, Oain aipatu dezula, gaurko egunez jaio zen Jon Bon Jovi, barkatu. Musikari, abeslari, kantagile eta aktore estatu batuarra da. Bon Jovi musika taldearen abeslari eta sortaile bezala ospetsu bintzena. Musikaria izateaz gain aktore lanak ere egin ditu, hainbat pelikula eta telesaietan parte hartuz. Denetan ezagunena, Ally McBeal telesaileko azkeneko denboraldian izan zuen papera da, iturgin eta protagonistaren mutilagunarena. Ba entzun hau, abestien arteko antzekotasunak topatzea asko gustatzen zaigu saio honetan. Ba begira zer gertatzen den bi abesti hauek bateratzen ditugunean. Hau Coldplayren Viva la Vida da. Eta Bon Joviren Living on the Prayer. Ba, kasualitate izango da, baina gaurko egunez jaio zen Chris Martin, Coldplay taldeko abeslaria. Martin ingeles kantautore, abeslari eta musikari ekoizlea da, aski ezaguna, kaso aurkezpenik behar ez duen horietakoa. Eta Goiuri dagoeneko latuaren aparrean dugu. Ze ostiral giroa hartu duen gaurko egunak. Barkatu, zu ostiral giroan zabiltza aste guztian zehar. Atzo entzulek ere esan zuten, Goiurik astelena ostia hartu du. Ostia ederrak hartzeitu Goiuri batzutan. Lurrarekin harreman berezia dauka.
Esan duzu, ostiral giroa, bino, igual bizkat asteazkenekoa, ez? Musika da gaurko protagonista, bigarren kafearen asteazkenetan bezala. Badu zerbait martxoaren biak, ni uste dut. Gaurko egunez beste musikari handi bat jaio baitzen. Lou Reed. Oh, wow. Wow, Lou. Where are you, Lou? Ikusten We love you, Lou. Lurridekin maitena doa olatu aparrera. Bakoitza berearekin. Lurri estatubatua rock musikari, konposatzaile eta argazkilaria izan zen. 1972an Lurri izeneko diskoa aurkeztu zen bakarlari gisa. Urte berean David Bowie ekoitzetako Transformer diskoa kaleratu zuen. Besteak beste, Walk on the Wild Side kanta ezaguna zekarrena. Musika gehiago paroa izan zen eta disko ugari plazaratu zituen arrazkero. 2013an hil zen. Lurri New Yorken bizi izan zen eta bere kanten letretan hiri horren alde ilunena ageri da. Maiz, sortzaile askorekin izan zuen harremana, besteak beste Andy Warhol eta David Bowierekin. Itzal handiko musikari izan zen eta eragin handi izan zuen bere ondorengo belaunaldietan. Hala ere, musika zerrenda komertzialetatik aparte egin zuen haren ibilbide osoa. Ez da musika isildu. Gaurko egunez musikari gehiago jaio baitziren. Justu gaur, kotxean entzuten ari nintzena. Adibidez, AC/DC-ko, AC/DC-ko Mark Evans eta Rory Gallagher. Edo James Arthur, abeslari eta piano jole ingelesa. The X Factor saioan parte hartzagatik egintzen ezaguna. Saioaren ostean kaleratu zuen diskoak sekulako arrakasta lortu zuen. Ziur abesti hau ezagutzen duzuela. Wave them goodbye, and I'll thank my lucky stars for that night. Ziena da bestia? James Arthur. A minute I'll forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. Jesus ema musikari. Baina tamalez jaiotzak ez ezik, eriotzak ere aipatu behar ditugu. Bai, Salvador Puig gaurko egunez hil zen, Kataluniar anarkista izan zen eta erregimen frankistak exekutatu zuen 1974ko martxoaren 2 goizeko 9:20 garrotez hil zuten Europako herrialde askotan antolatu ziren exekuzioaren aurkako protestak. 1974an Salvador exekuzioaren zain zegoenean eta horren aldeko mobilizazioak indarrean zaudenean, Joan Mirok La Esperanza del Condenado a Muerte seria margotu zuen bere omenez. 2005an Lokillok El año que mataron a Salvador abestia dedikatu zion Mujeres en pie de guerra diskan. Eta Luis Leakek, ez dakit, Isi kanto trist tema dedikatu zion. Urte batzuk geroago, kantautoreak Salvador filmaren soinu bandan ere hartuko zuen parte. Gazteak zarete. Luis Jak. Maiten eta biok helduagoak eta Goiuri ere gero eta gugandi gertuago, ez dakit zer dezu. Bai, gure taldekoa zea, Bai. kontuatzen zara? Ez barkatu. Bai. Ez lehenon geha konpartitzen hola musika eta besti desberdinak eta... Claro. Bai. Bueno. Eta gaurko egunez hiltzen Ana Isabel García Llorente, Gata Katana ez izenez ezaguna, politologa, rap abeslari, olerkilari eta ekintzaile feminista izan zen. Katanak idatzitako poesia, sarkasmoz, ironiaz eta erromantzizismoz beteriko poesia zen eta maixutza handiz erabiltzen zituen hitzak bidegakeberiak salatzeko. Al punto, la teoría King Kong no apunta, facilito tronco, deja de poner impedimentos, deja de ser un experimento, déjame ser otra cosa que no sea un cuerpo, deja de follarme con los ojos ya de paso, cuando paso por la calle sola en todo momento, porque me cago en todo. Raparen eta olerkiaren mugan ibiltzen zen beti. Gaur egun olerkaria zena, raperoa izatea dela uste baitzuen. 25 urte besterik ez zituela hiltzen shock anafilaktiko larri baten ondorioz amaitu gabe utzi zuen Bantzai deituriko diskoa, baina azkenean familia lagun eta lankideen laguntzari esker diskoa 2017an argitaratu zuten.
Olat Salvadorren disko berriko abesti batean, eskuekin abestian, Gata-katanaren olerki bat entzun dezakegu. No aman de igual forma los ricos y los pobres. Eskuekin maitatzen dute elkar. En las peores estampas, en condiciones famélicas y con todo en su contra. Aragiaz tago seten sabelaz. El amor de los pobres no sale por la ventana aunque el dinero entre por la puerta. Ez daukate Kantatzarra, Olatz Salvador. Ziur Gata-katanak asko disfrutatuko lukela ostiralean, Bastero kulturgunean, estreinatuko duten Mujeres de Algodón erakusketarekin, Andoainen. Bai, Andoaingo algodoneran lan egin zuten emakumentzako omenaldia izango da, eta gurean izango ditugu Ane Galarraga eta David Argindar edo David Jimenez erakusketaren inguruan aritzeko. Eta martxoaren 8 iristear dela, Marko Sistebanek abesti bat prestatu digu. Aspaldian ez da etorri gurera. Bai. Eta Josuek Okinena dator ondare ofizina proiektua hitz egitera. Euskal musika ondarea berreskuratzeko ekimena. Gaiak pilatuko zaizkigu, Juan Ignacio Artxoaga dator eta badakizue, bera gerturatzen denean komeriak. Has gaitezen, ez da? Venga, guztiak prest, martxoak biritu gaur eta asteazkena da. Asteartea! Ongi etorri bigarren kafera. Zuekin, Maitena Salinas Beiztegi. Arratsaldeon Euskal Herria. June Romatet Ibarguren. Arratsaldeon. Amaia Resende Egiruz. Kaixo, kaixo. Goiuri Ezeiza Arandia. Ze ondo egiten deun dantza, ez? Eskerrik asko, ni zuen taldean murgiltzeagatik. Oso zintza izan hori. Izketan ari zaizuen hau eta dantzaren maila jaitxerazten duena Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 163 ditu. Arratsaldeak 4 eta 11 minutu. Martxoak 2, asteartea da, bai. Eta gu pres garazuekin gozatzeko bigarren kafera ongi etorrek izan zaitezte. Naiz irratiaren sintoniara. Esan da bezala ongitorri guztioi, arratsaleko 4 eta 12 minutu, zuzenean gara, Naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean, 163 garrena, horrek esan nahi du 300 eta 326 kafe hartu ditugula. Hainbeste? Bestakiz, bai, 326. Seguro gehiago izan direla. Piskat piztina zein dut. Batzutan azuite zein letratako nahizela. Eskarrak egunean beinen trebatu garela azken aldian, aritmetikan, eta horrek zertxo bai laguntzen duela. Entzule bate dio guratzeko lanparatxo horren tulipa eroriegi dagoela. Ja, bida, saiatu naiz justu, hasiera batean. Nahi izan dut olei pini. Mesedez, Eskerrak mantenimenduko etorri dan. Hau gustatzen zaigu radioa irratia streaming bitartez egitea. Hori da, bida. Bai. Okertzen danean, orduan pizten da. Gauza okerrak usten zizkigule hemen. Hemen gaude, esegita gaudenok, okerra gaude. Gu baino okerra goengo denik ere izango da. Gutxi.
Ba, maite duten tarteari eman behar diogu hasera, eta espero dut behingoz Amaia Resendegi Luzek prestatuko zuela bere maite duta. Ez dela, behingoz. Improvisazioaren erregina. Ez, baina bai, oen prestatu dakat. Goizean pentsatu dut. Eta gero gogoratu nahi, ze astu intzait, horren berriro burura etorri zait. Beraz, badaukat. Nire zuentzun. Bai, mesedez. Bai, favorez. Ba, bira, nahi gustatzen zait pilat musika. Pila bat. Eta egia da, ba, adibidez, Bon Jovi, ezagutu nula gaztetxo izan da, baina ba, igual gurasoek, familiako kentzuten zutelako. Gaztetxo zu, uste nuen Bon Jovi esan. Hor aritmetikak bai faiatzen digul orduen. Ez, ni gaztetxo izan da. Eta pila gustatzen zait, orduan pena mateit ba igual topa ez bizi izana nire adin toparekin ere. Beraz, olako talde asko ditudanez, pentsatu dut, hasiko naizela egiten lista bat. Nere garaikoak ez dien talde guztiak berreskuratzeko eta nere kultura musikalerei gehitzeko. Eta egin dut lista hori, hasi naiz egiten, eta hor dago Coldplay, eta Coldplay berez, orain ere, badago, eta top da, eta... Baina, nahi gustatzen zaizkit Coldplayen abesti zarrak nik hola pixkat de refilon entzundakoak. Orduan, maite dut Coldplay, asko, zego, Jori, hainbesteko txapa izan da? Ez, esan berrun, ostras, gaztea da, Coldplay sartu du, zarra bezala. Bai, eta nire sinaiz esaten, klaro, Yellow, zuaiztea Yellow eta garai horretako, hori izan zan 89. Eta hor jaio nintzen ni, orduan, klaro. Ne bada. Oiek, serio iztea? Klaro. Kalea ointxe bertan. Tirania, inigo tirania. Abisatu izu. Bueno, zure maite duta beraz hori da. Coldplay. Bueno, eta musika berreskuratzea. Ba, bai, bizirik daude, ez ditu bila bete Flaxonek, ez da? Abendukoa da? Zoietz. Entzure batek dio, eider guapa. A ber, nik ikusten Goiuri, Maitena, Amaia, June, usted eider izatea nahi tokatzen zaio da. Zure tokatzen zaizu. Eskerrik asko, guapo ez da izertzean. X. June Romatet Ibarguren, zein da zure maite duta? Ba, nik Amaian aritikan tirakanekan antzeko bat. Uste nuen improvisazioaren azala. Ni ostiralean naiz kontzertutan egon nintzen, eta konturatu nintzen momentuan, zenbat botatzen ditun falta kontzertuak momentuan entzutea musika zuzenean, eta esango dut hori maite ditutela nire taldeak ikustea, nahi gustatzen zaizkidan taldeak zuzenean ikustea. Eta Maitena, zure maite duta? Banik aldatu egin dut. Bai. Ze Amaiari entzun ostean esan dut, ni 13 urte neuzken Bon Jovi olatuaren aparrean zegoenean, eta beak jazten zituen pantaloi pitoi oie. Amatxo! Pitoia. Joe, baina zentzu horreta. Zoologikoki esaten nahi. Barkatu, izango da, ni ere oso gaztea naizela, Maitena. Ni baino gutxio. Pikin bat. Entzun izan ditut pitilloak, gepardo kolorekoak, baina pitoia, klaro. De pitón, ez que hola esan da, Bai, de pitón. Bai, ze gauzar esango izut, galtza horiek estuak ziren oso. Beraz, hor, beste gauza kantzemateko ere emango zuen. Eta bazeuken beste gestua gaina Bon Jovik zien, pitoiak, eta gero, itentzu nola, ikusten dut, hola itentzon. Sugia behin izan. Hola itentzon, eta atxatzen zuen pixkat, ari batetik tiraka eukiko balu bezala, hola ahoa, eta super sexia zan. Esan dut. Ba, gauza esango izut. Nila saio hontan goiz guztia pasadeu, txitsikobrari buruz hitz egiten. Eta orain, zuzatoz, pitoi galtzei buruz izketan. Eskerrak hemen inorezen sugei hola fobia dien horitakoa. Udaberria datorrela. Udaberria. Estoramendua.
Arratsalde honen zulek bai, Gorka eta Riverrock eta Marko eta guztioi ongietorri bigarren kafera, ondari zarete hor. Ina zure maite dutago, Juri? Berotzen hasi nahi. Pentsatzet? Nik maite dut euskal memegintza. Eta maite dut ilunbeko txortaketaren ondorioz sortu dien meme eta txiste eta broma eta kantu eta kopla guztik. Ze azkarra dan jendea eta ze honak txiste guztik, mesedez. Guantxe irakurri do norbaiti, haizu zen muzta ilunbeko txortaketa nahi 2022ko tokatu zait, jo, hau, desesperatuta Ikusi duzun meme bat? Zer? Txortaketari buruz, ilunbeko txortaketari buruz eta pentsatu zu, ui, zeinek alluke horregon, ez? Ez. Ez hori ikusi? Ez. Ez, seguro? Zuka maia bai? Ez. Ez? Zuk jun ez da? Ez ikusi meme bat? Hola, gogoa ematen duena bertan egoteko? Ez. Pitoiak ikusteia. Ez dakit baina egon badaude la ustez. Galtzak eta galtzaiteko pitoiak ikusten dira. Arropa gutxi ikusten da, baina pitoiak ez dira ikusten, intuitu daitezke. Aizu, gero elkar banatu. Ez que ez da inun topatu eten. Baina, bueno, orgia masiboa zan, guapoa, gozo. Mister Euskaldunena. Mister Euskaldunena. Bai. Zubi alduzu eta june. Egia da. Jun, ez ertzabiltza. Espabilatu. Ez gara gomerreko tokian eta burua gomerreko lekuan eta gero horrelako gozak gertatzen dira. Nik maite duta prestatu dute, etzazuela pentsa. Bai? Zalantzari hau ze? Bai. Bi dauzketa aukeran Juri. Bi? Bai. Venga. Aukeratu behar dezu berdea edo gorria. Gorria. Gorria? Hombre. Vale, berdea zen zure alkandora berdeari buruzko eta gorria zuri kolorea ateratzeko. Ondo, gorria. Nik maite ditut eta gutxitan onartzen dizkiogu, Goiurik idazten dituen sarrerazoak. Egia! Bai. Gauza diren bezala. Berak hartzen du orokorrean saiontan sarrerak prestatzeko ardura, kriston ardura da, eta nik maite ditut. Nik ere. Ikusten gorritu zara! Bueno, aurrera egingo dugu, eta segituan Mujeres del Algodonen inguruan. Aritu dugu. Alkandorari buruz erazte dizaten eizu? Baita. Asi zea. Gorbikoitza. Alkandorari gustatzen zaidala, maite dudala gaitasuna duenean arropa batek norabait eramateko. Eta nahi Goiurin Alkandorarrek eraman hau Betis kalera, Albariza tabernara, Urdaiazpiko xerra batzuk, ogizko pikoietako bat, eta mantzani jardotxo bat eskatzen duzunean, Betis auzoan, Guadalquivir ibaia horrean duzula, eta... Mi arma, una cosa te voy a decir. Dímela. Yo soy un poquito flamenquita. ¡Wow! Ya está. El segundo café. Otra cosa te decía yo. Tú eres un poquito flamenquita y un poquito de saboría a veces también eres, ¿eh? No te creas. Irratia. Kaixo, Kainakei naiz eta hausen ere diskoko ipuinik ederrena abestia da. Aukeratu dut emakume askoren errealitatea transmititzen duelako eta besteak asko ahalduntzen nauelako. Zenbat bider, betirako eta eder, baina jaur ez dago ezer, ez dago ezer. Begira hemen, ikusi duzu sua zer den, azken marra pasa zenuen, gidoia zazuk uste bezala, horretxori potan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago, ez dela uste bezala, horretxori potan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago. Ez dut itxaroten aukera bat, erloju hori botata daukat, ederra eta piztia naiz ni biak batera, nik daukadana beste, inork ere ez dauka, ez azu segi
Gidoia ez da zuk uste bezala, horri txuri batan irazala. Hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena. Printzesa hau esnatuta dago, ez dela uste bezala. Horri txuri batan irazala. Hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena. Printzesa hau esnatuta dago. Kontatu ipuin hori benga, sotan kiskali dut zure mozorroen denda. Sagarra otxo eta lotiaren leyenda, ipuin hau spoiler batekin hasten da. Ez kontatu ipuin hori benga, sotan kiskali dut zure mozorroen denda. Sagarra otxo eta lotiaren leyenda, ipuin hau spoiler batekin hasten da. Gidoia ez da zuk uste bezala, horri txuri batan irazala. Hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena. Printzesa hau esnatuta dago, ez dela uste bezala. Horri txuri batan irazala. Hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena. Printzesa hau esnatuta dago. Kainakai Baimenika be Printzesa hau esnatuta dago. Ipuin hau oraindik idaztear dago. Elkarrekin egingo dugu. Hormak lehertuko ditugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Marraztu iezadazu bizitza Carmela, eta Carmelak kotoilandarea marraztu zuen. Horrela hasten da Mujeres del Algodón erakusketarako Nerea Tudurik idatzi duen olerkietako bat. Mujeres del Algodón, Andoaingo algodonera Gipuzkoanan lan egin zuten emakumea komentzeko sortutako proiektua da. Izan ere, Andoaingo algodonera, etxe haurtzaindegi babesleku eta lantoki izan zen emakume askorentzat. Askok diote algodonera Andoaingo ekonomiaren motorra izan zela 1857tik 1965 Fabrikak ateak itxi zituen urtera arte hain zuzen ere. Baina benetako motorra bertan lan egiten zuten emakumeak izan ziren. 19. mendean, Gipuzkoako industrializazioaren hastapenetan, baldintza gogorretan lan modernoaren merkatuan emakumen bidea ireki zuten aitzindariak izan ziren. Orain, emakume horiek komentzeko, Fanny Alonso diseinatzaileak Mujeres del Algodón erakusketa sortu du, inguruko artista ugarirekin elkarlanean. Proiektu hau Fanny Alonso kutxakulturrean modako erresidentzia egiten ari zela jaio zen, baina bestetan gertatu etzen bezala, proiektua etzen desfile batekin amaitu. Pasarelatik igaro ziren bai, baina proiektua azten joan da, sustraiak ondoratu ditu eta nortasun propioa eraiki du. Ostiralean estreinatuko dute erakusketa Andoaingo Bastero Kulturgunean, algodonerako emakumen plazatik kilometro eskaxera gutxi gara bera. Lantaldeak ondo azaltzen duen bezala, ikusteko asko, ulertzeko asko eta eskertzeko asko dugulako aurretik izan genituen emakumei. Eta guk aitortza horren parte izan nahi dugunez,
Ane Galarraga, proiektuaren komunikazio arduraduna, eta David Jimenez, argazkilaria gonbidatu ditugu gurera. Ongi etorri. Arratsaldeon. Urbildu beldurre gabe mikrora, bikote. Bai. Arratsaldeon bioi. Bueno, kontatu. Ilustrazioak, olerkiak, abestiak, argazkiak, disiplina anitz landu dituzu erakusketa honetan. Nolako izan da beste proiektu bakar batean elkartzea? Ez da lan erresa izan, baina honen koordinatzaile handiena dudigabe fan izan da, orduan beak erabaki du gutxi gora bera bakoitza markatu digu ze nahi zuen onolasekoa, baina alare beak eman dugu askatasun oso handi bat, bakoitzak azken finean emakume hoiei buruz dakan ideia buruz o emakume hoiei eta sentitzeuna, altzun moduan azaleratzeko, baina beti bere disiplinatikan. Eta hasieratik hasi beharko dugu. Hau sortu zen moda jasangarria oinarri duen proiektu batetik. Bai, Fani, hori, zuk esan dezun bezala, kutsa kulturren dago, eta urtero ITV desfile bat, orduan beha, desfile hortan lantzen aizala, algodoi organikoakin zozen aizunin. Eta hasi zen, bere ingurukoakin hitzaiten, algodoia nun lortzea sekan, eta jende pila batek esate zion, hemen handoainen algodonera bat egon zen. Eta beak esateu, elkarrizketa danetan ateatze zana emakumeak hitza zala, baina ez emakumeak ez. Emakume langileak, hemen gandoainen jaiozian emakumeak, hemen bizizianak, bere auzuan bizizian emakumeak, eta orduan esan zuen, igual honekin zozein berkot, hasi zen, aritik tira eta deskubrituzun, bere amare bai, algodonera hortako langile izan zara. Eta gero, deskubrituzune bai, beha guain bizizan etxia, algodoneran ruinak ziala. Orduan da, magia asko dakan proiektua da. Eta santzun beha, honek ezin du gehatu desfile baten. Eta kurritu zitzaion, basterokin hitzeintzun, eta kurritu zitzaion, hori, erakusketa bat itia. Eta hartzun, disiplina diferentiak inez, jaio zan. Ez, hori, bera bizi den lekuan leno algodonera zala. Eta gaina deskubrituzun ere hor muro bat zehola algodonerakoa zala. Eta handoainek normalean jendeak ez daki, hor ikuste du muro bat, baina ez daki horkoa zala. Eta da, gelditzen den gauza bakarra. Eta gaina kuriosua da, Fani eta David juntzian beste muro horta, eta zeon belarrez bete-betia orduan hartu zituen hainbat herramienta, eta dana ustu zuen da garbi alagadue. Naiz eta algodonenak bere garaian garrantzia handia izan zuen handoainen, esan dugun bezala industrializazioan hastapenetan eta herriko ekonomiarentzat, gaur egun ingurun ezagutzen duguna, zuek komentatzen dutena bezala, oso gutxi da, eta are gutxigo bertan lan egindakoi buruz. Bai, zer gutxi jakitea, ala nola adidez, Bergaran iruditzen izugarrizko kultura moduko badaola algodonerai buruz, handoainen bai badao plaza bat, imentzitzaien omenaldi bat, baina ez da hainbeste jakiten emakume haiek intzuen benetako lana. Eta nahi iruditzen zait ez da hola hainbesteko kultura. Handoainen jendeak ez daki, normalean, aste zaitzeiten eta zarrak eta bai nire ama ez dakitze, baina bestela ez dakit. Nik ere ez nekin. Eta handoainen bizi da. Ni handoainen bizi naiz. Donostiarra naiz, baina handoainen bizi. Eta pentsa, 1975 arte ekonomiaren motorra izan zen, ez da haina espaldiko gauza, ez? Hainbat gauzek bisibilitatea izateko eta ikusgarri izateko esfortzu gehiago egiten ditugu, eta honek badirudi hor galdu zuela, ez, urte askotan. Intzien omenaldi bat, baina hor gelditu zen, eta hor badago plaza bat, algodonerako, ni hortikan pasatan nengon, eta nintzen ez da fijatu erein. Bueno, askotan hori ere gertatzen da gure hiri eta herritan, ez? Clara Campoamor aipatu hartzen nun. Beti dau gauza honetan beti komentatzen dut Donostin badagola Clara Campoamorren omenezko plaza eta asko kezakigula eta hor dagoela estatu eta dena eta leku eder batean ez dagoela hola. Ez dakit Elbira Zipitriaren Andreñoaren kalea bezala, ez, Aldezarreko atzekalde iskin batean oso kale politan elezako, baina ez hain ikusgarri ez dena eta aldiz Clara Campoamor. Eta bere gorpua polloen dagoela, alegia, naiz eta Donostiarra ez izan, hor bukatu zuen, ez? Eta berari esker gaur egun emakumeok buzkatu egiten du Estatu Espainolean. Bai. Eta aipatzen ari ginen bezala, informazio gutxi dago,
Ezagin nolako izan den ikerketa prozesua, oandoaingo udalak lagundu duen zerbait, argazkietatik abiatu zareten, nola? Hori da, indeguna da gehien bat, emakume hauekin hitzen, fanik intzun izugarrizko ikerketa, ibilizan herri osoa igaldeka, eta lortu izan ditu, karo, kontuan euki berdu emakume hauek oso heldua diala bizidianak, ze, ez dia, ia bizi, orduan bizidianak dia oso helduak, eta orduan, beak intzitun telefonuak bildu, eta baiekin elkarrezketa txiki batzuk eukizitun, orduan, hortik jasozun informazioa, baino gehiago algodonerai buruz dana, behaien bizi historiak, horratikan proiektuak daka eslogan moduko bat bizi historiak dela, ze azkenean beak jasozuna izan zen, emakumeoiek nola bizi izan zuen algodoneran. Eta bestalde artxibo municipalea jungenean, eta bertan jaso izutugu argazki batzuk baino, asko ez da informazio asko. Ez, gehien bat argazkia, bestela emakumeak esan dako aritikan, ze batekin hitz egitezun fanik, eta horrek esatu zen, ez dakit nor ere lan intzun, demora guztian aritikan tiraka, iristen ginen beste leku bat. Hori da. Gu aritu geha informazio pixka bat irakurtzen, eta irakurri dugu, zenbaki kontu esaten dituten, zenbait momentutan herriko langileen 47% bertan aritu zera lanean. Orduan, Andoaingo herritarren erdiak itezun lana algodoneran. Bai. Baina bereziki emakumeek izan zuten pixua fabrika hontan. Bai, azken finean gizonak itezuna zen kargu altutan lana, eta emakumeak makinarian, ari jateatzen, oiala sortzen, azkenean esku txikila dazkenak emakumea dira, eta orduan behar ekibilizian makinaria guztian lanean. Eta algodonenako garai honetan 300 emakume zeuden lanean, danak batea ez, txandaka, baina 300 emakume zeuden plantillan. Eta horretik haurtzaindegi bat jarri zuten? Bai, hori da. Ze kuriosoa, ez da? Oso kurioso, bai, eta behaiek oso oroitzapen ona dazka haurtzaindegiana. Azken finean, naizta umiak hor lagare, bai, behaientzako, karo, kontuan euki berdeu, aigeala hitzaiten urte batzuk atzeain da, orduan, behaiek itezuen etxian lan eta etxian bizizian, etxian kalea ateatzen gaur egun ateatzen bezala, lagun artean. Orduan, behaientzako haurtzandegi hau zen, soziabilitzatzeko txoko bat bezala, beste emakumeekin hitzaiteko, gaina gero monjake bai hor kursuak emate zizkien, orduan zen behaientzako, biltzeko txoko txiki bat bezala. Komunitate bat. Bai, ziero. Bai, eta etxetikan ateatzeko aitzaki bat, beraientzako ere, eta gero ere jutezian monjakin da jutezian eskurtxioak egitea. Igandetan. Goiuri, badakit zergatik gaur aste artea gure saioaren hasiera guzti horrek hartu den asteazken kutsua. Zergatik? Ze Iñaki Lasa, gure asteazkenetako lankide den Iñakiren amona, algodonero egitako bat izan zen. Entzuten ari zaigu eta idatzi du. Eta itona ere ibili zen, baina amona izan zen horitako langile horitako bat. Eta lako bihotzatxoa jarri digu eta uste dut ilusia egin diola honen inguruan entzuteak. Ze kuriosoa. Besarka bat hemendik, Iñaki. Bai, besarka bat. Eta hau da beste adibide bat, gertuko fabrika bat izan da, eta urtetan ez dela hain urrutira zeula jo behar fabrika autopatzeko, eta alare ez dakigula, eta gure inguruan badagoela jendea algodonerekin oso erlazionatuta da ona. Hor, haurtzaindegiaren gaiarekin ez dakiz irakurketa egin daiteken 2021 batetik, eta genero ikuspegi batetik izan zen, aurrekari, emakumezko langileak zirelako, kontziliazioaren inguruan aurrekari ikaragarria suposatzen duelako, baina hor beste irakurketa bat ere badago ez, haurtzaindegia emakumezkoen enpresan jartzen da, eta ez beste inun. Eta hor ere sesgo puntua badago, ez? Hombre, egon badago isuri bat, ez? Hor, baina nik uste dut ozein kasutan ere kontutan izan da 1870 piko garren urtearen inguruan ari garela beti ere positibotzat hartu daiteke. Ez banago oker, Lucia, ezakit oso ondo abizena nola zen? Zuloaga, ez da? Bueno, hartzen zuen bere, Lucia Zuloagak iriki zuen, ez da? Ez, iriki zituen, algodonenak izan zituen 4 jabe. Bai. Eta Subijana Dianak haiek iriki zuen, baina Lucia Zuloaga, gaina Zuloaga margolarian alaba dana, haiek intzuna zen, gehien bat aurretako gehien asko emakumeak zian, orduan. Neska txiki haue intziena da indarra eman. Adibidez intzien jantzitxo bat bezala, Euskal Jai, ni zarauzarren naiz, Euskal Jai jantzitxo bat bezala, eta jutezian, herri-zerri jantzitxo horrekin, dantza egiten herri diferentetan, eta gero, eukitze zuen, ez dakit nola esan, egite zuen desfiletxo bat bezala herritik antziar. Prozesio bat. Prozesio moduko bat, eta mutila jutezian beti aurrian, eta honek esan zuen, ez.
neska txikiak, aurrea, eta orduan beak emantzien puntu bat. Eta urtzaindegikoa barkatu, kontatu digutenez, beste fabriketan eta bazeuden, baino zan bularra emateko. Eta andoainen intzutena zan, bularra eman da gero ere, urtzaindegia pixa luzatu, ez bakarri bularra emateko. Horregatik anastezan emakumeekin, zezan ordu bazekaten bularra emateko. Ni harritu iten gaitu, ikusteak nola liteken hain garrantzitsua izan diren emakume guzti horien inguruan ez jakiteak, baina bueno, kasu askotan ematen da. Eta hor bai badago hausnarketa sakon bat, eta da gauza bada informazio ez iritsi izana, eta beste gauza bada informazio izkutatu izana. Ez, hor badago prozesu konstiente bat, eta aurreko asteetan bai hitz egin izan genuen Eibarko raketisten inguruan, emakumeak ere... Pentsa, bihar kanpotiarrak tartean, Ane Elizegi eta Irati Trantxek ekarriko dizkigute hainbat emakume antolakuntzatik sortutako esperientzia, baina batzuk Txinara 3. menderaino eramango gaituzte, emakumeen artean komunikatzeko bazegoen hizkuntza bat, nuxua. Bai, ezagutzen da. Horren inguruan hariko gara. 3. mendean hasi zena, eta ia 2000 urtera arte ezagutu ez duguna. Bai, eta beraiek bakarrik emakumeen artean bakarrik, ez? Eginen inguruan ere hitz egingo digute, alako hiri kooperatibo edo elkarbizitza cohousing, gaur egun cohousingan inguruan kokatu genezaken horitako bat, baina erdiaroan kokatzen gaituena, horre Herbere eta Belgika inguru hortan esango nuke. Eta zergatik diot hau dana, hori ere ikustarazi beharrean, ikusezin egiteko saiakera bat badago. Egonda. Ez dugu jakin honen inguruan. Hori da, ez da izan. Zerbaitengatik, ez? Hori da. Intentzionalidade bat egonda, ez da? Beraz, zuek orain egiten ari zareten hau, Fanny Alonso diseinatzaileak aurrera eramaten ari den hau, bereziki garrantzitsua da. Ze hemen ez da bakarrik Andoaingo errebindikapena, baizik eta nola bizitzen duzu zuek ere. Ze hau gauza haunditzen ari da, pixkanaka, potolotzen ari da, ez da? Eta ez da bakarrik, dago kokatuta Andoainen, baina ez da bakarrik Andoaingo emakume guztia. Ni adibidez nire amakin gogoratzen naiz, eta nire amonakin, beraiek ere langileak izan dira, eta Bergarakoekin, edo Bartzelonakoekin, edo munduko emakume guztikin, ez? Bai, esken nik usteet ez talare omenaldi bat algodoneran lan intzuen emakumeai da omenaldi bat generazio guzti horreiz, azken handia emakumeak gure, pila bat borrokatu duena, bai emakumeen eskubidean gatikan, bai familian gatikan, danatikan, eta azkenean pixkat beti egon dira, itzalian bezala ez, goitu nik etxian lanitet, baina ni xili-xilikan. Eta orduan da pixkat emakume guzti horiei, badidez gure amona, emakume horiei, eskerrak ematea intzuen danan gatikan, da pixkat txalotzia haiek intzuen benetako lana. Eta esan behar da gainera, Gipuzkoan adibidez, industriaz zenbat hitz egiten dugun, Euskadin esan genezak ere, bai, ez? Baina zenbat aldiz industria aipatzen dugunean ikusten duguna da gizon bat irudikatzen dugu, ez da? Eta honek esaten diguna da, ez, emakume zein gizon zeuden hor, eta denak egin zuten, ez? Sare hau sendotze aldera. Bai, hori da. Eta hau guzti ere, liburu batean ikusi ahal izango dugu? Hori da, proiektuan bertan dago Begoña Cabaleiro kazetaria, eta beak induna da, emakume hauekin eukitugun elkarrezketa txiki horietatik, anekdotak hartu, eta liburutxo bat idatzi kapitulo txikiakin, eta kontatuz, algodorenako bizi historia, behaien bizitza. Eta ipatu dugu adibidez, Nerea Tuduriko olerkiak idatzi ditula, Davidzuk argazki batzuk egin dituzu, kontatuko dugu argazkiak egin ditut, eta gero bideo bat ere egin dut. Pixka bideoa da prozesuana, lan talde osoaren prozesuaren bukatzeala, esposaketa hasten denean, erakusketa hasten denean. Ilustrazioak ere badaude. Eta kanta bat? Baita ere, bai. Denetarik? Bai, dena dauka erakusketak. Nire bain informazioak buruan batinatu egin dit. Erakusketaren estreinaldia? Martxoak 5. Ostiralean, Seiterrietan, Bastero Kulturgunean Andoainen. Hortik aurrerako ordutegi eta egutegia, jendeak entzuten bagaitu. Da, aste osoan ziar, aste artea izan ezik, hori da, Seiterritatik 8 eta gero astebukaran, 10:00 ordu 1:00 eta 6:00 8:00. Eta aurretiko zita eskatu behar da? Bai, Basterora berta deitu eta sartu. COVID garaionekin. Normaltasun berria. Bai, ni deseatzen nago joateko. Jo, gure gai ikusten. Oi, ze ilusioa. Bai. Gaur hasi urduritasun puntu bat.
Ba, pitxin bat, bai, natizan azkenean lan pila bat indegu, eta guretzako proiektu oso pixutxua da, osea, emozionalki asko dakaz, emakume hauekin hitzein dugu, audio pila bat aituitu eta azkenean badia pixkat ikutu ite izuen emakumeiek, orduan, pixu handia daka eta nahi dugu benetako omenaldi batin eta txukun gehatzea gukin deun lan guzti hori. Zuk uste zuko Juri ostiralean berri bat ematen digutela eta muga hauek kentzen dizkigutela? Labiren bilerak ez dira ostiraletan izaten, niri nahiz asko enteratzen. Ostiralean dago, labi ostiralean bilduko da. Bukalare, Tolosa Arroka adibidez, Andoain mugakide dugu ez? Justu ez. Eta zuko maitena Donostiatik adibidez, Andoain mugakide duzu, ez? Bai, baino ni beste arrazoi batzuen gatik. Bai, mugakide da gainera? Bai. Piskat egiten menditikan bada hor. Ba, mendia zeharkatuko du. Emakume horiek hori egin bazuten, duela mendeterdi nik mendia zeharkatuko du. Goiuri mezu bat, Idoiak dio reportajat egin behar dugula zuzenean, alegia, erakusketa ikusi eta saioan gero kontatu, eta lanera joan behar dugula algodonera erakusketa ikustea. Vale, perfecto. Listo. Gustatu zait. The Big Sister. Vale. Jefak esan du. Eta emakume horiek elkarrizketatu dituzuenean eta jakindutenean erakusketa bat egingo dela, nola hartu dute? Harrituta, oso harrituta. Ja, ez que nik uste, diala hain emakume humilak, esate gura, guri, oza, zeba, zein deu. Bai, baino, eta kuriosua da, esan deun bezala, Lucia Zuloaga margolarian alaba izan zen jabetako bat. Eta Fanik, alhaola, lortu zuen bere biloak initzaitia. Orduan, beak hartu zuen gotxia, juntzan, Segoviaino, eta emakume honekin itzeintzun, eta emakume honek, izugarrizko oroitzapena dakare bai, algodonera buruz eta lortu deu, emakume hau, ostiral bertan, Andoainea etortzia, emakumeak inoteko, porque emakumeak hartu du izugarrizko poza jakin duenian hau, eta gaina utzi dizkigu bere aman, Lucia Zuloagan, hainbat kotoizko piezatxo algodonera garaikoak. Bai, 80 piko urte ditu emakume honek. Bai, ez da emakume gaztia, ez, baina izugarrizko ilusioa intzio. Karo, bera mataz da bera monatazari direlako azkenean, ez da? Eta berataz ere, bera ume bazan. Argazki baten usteta saltzea, ala, beare bai. Urtzaindegian da, nola bere ama ibiltzezana urtzaindegian, ustez bere ere ibiltzezala hor. Zeona. Ze ona. Maitenak esan duen zela, mendiak zarkatuko diteu, behar balin bada. Itxasoak behar dena. Itxasoak, mendiak, lurra, izea, eta ara joango gara. Edo kotoizko odeietan joan gaitezke. Eskerrik asko gure etortzeagatik. Eta zorionak. Mi esker. Faniri ere gure partez. Bai. Bai, berea da dena. Berea da, bere bihotzetik ateratakoa da, bai. Ziero. Bueno, datozen egunetan ura ikusita, gure bigarren kafeko entzulei gehiago kontatuko diegun. Naiz da dexente kontatu diegun, baina noski, behin ikusten dugula, beste zerbait izango da kontatzeko, eta berriz ere xaxatzeko, eurak ere bisita egin dezaten. Eta jarriko dugu hemen Instagrameko kontuaren esteka, eta hor badituzue argazki batzuk eta informazio pixka bat, eta kotillatzeko. Hori da. Bioi, mila esker benetan, eta gozatu izan dadila albezain arrakastatxo. Eskerrik asko. Mila esker. Naiz irratian, etzaizue gertatzen igual norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau kaixo, asirrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dute naita, naiz irratiko gazetaria. Bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinera esaten baduzu, hau kaixo egunon, asierrerasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez piskat iztotela edo zarela. Hau euskaldun berria da. Kaixo asierrerasti naiz irratikoa. Naiz irratikoa. Nik ezagutzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esate zen.
Eta irakasleak esate zion, Oh my god! a ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zu. Nire izena aian da. Bai. Asteburuko aria. Larun bat eta igandetan goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Urte bete berri ditu, opari bezala sententzia, bakea berrean violentzia, bizitzan zan jasan beharko dut, kapadun eroia izan nahi nuke, hori beharrean printzesa, arraxezko mundu aldrebesa, printze urdinan zain aukate. 17 urterekin, ez da egoera aldatzen, printzesa deitu beharrean putaritzen. Astebete bino gutxiago geratzen da martxoaren 8:00. Emakume langilearen nazioarteko eguna da. Urte guztiko lana egun honetan oihartzun handiagorekin egiten dugu. Emakumeon eskubideen aldeko borroka ezberdina gogoratu, bermatu eta indartu, eta eskubide horien defentsa aldarrikatu. Eta ni naizela nire buruaren jabe, ez naiz soilik emakumea. Naiz eta Euskal Herrian lehenengo aldiz 1977 urtean ospatu zen, 100 urte baina gehiagoko historia du egun zehatz honek. Baina azken urteetan benetan esanguratsu izan da. Bi 2018an nazioarteko deialdia egin zuten emakume feminista taldeek. Egun osoko mobilizazioak, grebak eta lanuzteak egitera ditu zituzten mundu osoko emakumeak eta erantzuna oso handia izan zen. 2019ko martxoaren 8an berriro ere greba deialdia egin zen. Euskal Herriko greba feministak heteropatriarkatu kapitalistari planto egin zion. Eta honetan kontsumo greba ere deitu zuten. 2020an igandea izanik etzen greba deialdirik deitu, baina mobilizazio ugari egon ziren. 37, zoriontsu izaten ikasi, baina lanari ezin eutxiz, aurrera nola poliki, desberdintzen gaituen marra. 2018ko greba historikoa izan zen eta oihartzun handia izan zuen. Sareetan, hedabideetan eta noski orokorrean gizartean. Fenomeno honen indarra eta eragina ohitura bihurtu ez edin greba orokorra oraingoz ez errepikatzea erabaki zuen emakumeen mundu martxako taldeak. Ez naiz soilik emakumea. Aurtengo deialdia ere desberdina izan da. Ez da mobilizaziotarako deialdi bateratu edo ofizialik izan, pandemiaren eraginaren ondorioz. Hala ere, ikasle eta emakume talde batzuek mobilizazioekin aurrera egitea erabaki dute. Koronavirusari aurre egiteko ezarritako neurriak manifestazioetan bermatu daitezkela adierazi dute, eta egun honetan egiten den borroka eta aldarria beharrezkoak direla defendatu dute. Pandemia garaian ere, eta agian normalean baino gehiago. Horrela bizi beharra, ezin dugu sinetxi arropa nire lana iritziak pentsaera, zara eta jarrera zuen eskongalda beti, baina nahiko. Zu ez zara tuntuna, isilik egotea ez da egin behar duguna. Ozen garbizekin argi baina izan zaite zentzuna, orain egiten dezuna, da besten etorkizuna. Kasoik berdintasuna, ez zobe beti, altxa gaitezen denok da borrokaturaren gatik. Ez pistola ez labana, ez eguen doak atxik, alda dezagun egoera zago denbora galtzen. Datorren astean, ospatuko den martxoak 8ak normalean baino eztabaida gehiago sortu du. Izan ere, koronavirusak eragindako goeran, intzidentzia igotzearen beldur, ardura zibiltzea eskatu dute hainbat politikari, eragile eta taldek. Orain ez da manifestazioak egiteko momentua. Borroka beste modu batean egiteko gai izan behar gara, eta antzeko esaldiak entzun ahal izan dira, bai edabideetan, bai sareetan ere. Pertsona ederrak, gaitasun dugu pentsatzea, eta geure gandugu boterea.
eztabaida zabala ireki da honen inguruan, aspaldi sortu gabekoa. Manifestazio eskuindarrak egin direnean, ez da horrelako eztabaidarik ireki. 2008ko maiatzean, Sánchezen gobernuak egindako kudeaketa txarra salatzeko egindako manifestazioan, etzen eztabaidarik egon. Polizia beraien ondotik pasa zen eta etzen istilurik egon. Pasaden hilabetean, Dibizio Urdinaren aldeko manifestazioan, musukorik gabe eta koronavirusaren aurkako neurririk gabe, etzen hainbesteko eztabaidarik sortu. Egan irtetzean, aste bakoitzeko minutu bakoitza, hilako aizparen minaren oroitza. Martxoak 8ko mobilizazioek ez dute inoiz istilurik sortu. Ez da iskanbila ideologikoa izan ez den eztabaidarik sortu. Beste manifestazioak egin badira, zergatik jartzen dute dudan emakumeen aldeko borroka ez dela arduratsua izango? Emakume asko zareten maiontan, ez dakite zerbait gehitzerik badagoen, akaso erantzunik behar ez duen galdera horri. Ez du behar erantzunik. Ez du behar erantzunik ez. Denari zu eman apurtu zeraiki inork begi. Giune Romatet Ibarguren eta Amaia Resendegiluz, mila esker. Zuei, beti. Gero etorri berriro, Noski. Kantuan jarri balgerara guztiak hemen. Ni nahi zanen Judit Marta talea. Ni nahi Ingrid Paula Maribi Andrea. Ni nahi zipoitu zenuen emaztea. Ni ume zurtzutzi zenuen umea. Gaur egingo dizun emakumea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goiori. Zer esan. Kustezu maiten enteratu dala gure lehiaketari buruz. Enteratu beharko luke. Edo ez du saioa entzuten. Baina uste gauzabek bere garaikoak diela, ez? Uste dut, esaten bai, a ber, ni eskesaretan jarritzen zaituzte. Soy Idoia ondo dago. Esan digo asteburuan joan behar dugula Mujeres del Algodón erakusketa ikustera. Bai. Eta, bale. Beak esaten badu. Bai. A ber, gure Twitch momentare hartu beharko dugu. Bigarren kafea afiliatu da Twitchen? Idoia, Twitchen afiliatu gea? Ez que afiliatu. Osondo. Eskerrak Idoia dagoen hemen. Bai. Eskerrik esan nahiko zu. Bueno, kontatu beharko dizuegu, saretan jarraitzen ez bagaituzue, orain arte entzun ez bagaituzue, jakin behar duzue, lehiaketa bat dugula martxan, Goiuri. Publikatu genuen zozketa balitz bezala. Baina gure entzule batzuei gustatu ezarren, nik uste dut horrek lehiaketa behar duela izan. Epaimaia horren erabakia streaminez emititu, baloratu beharko ditugu, postalen originaltasuna, irudiaren kalitatea, oso ondo iruditzen kaligrafia, ortografia, poetika, mezua bera. Dena, firmare bera. Firma ere, aztertuko dugu. Gero esango digute, eski hau ez da bidezkoa, eta seguro hemen daukazuela hola favoritismo. Idoia, lehiaketa egin dezakegu? Lehiaketa egin dezakegu postalekin? Baiet esan dugu. Jazta, erabakita dago. Beraz, bidali zuen postalak? Hoi da, lehiaketan parte hartzeko, bidali zuen postalak bigarren kafearen estudiora, elbidea Rondilla kalea 15. Gipuzkoako hiriburuan, Tolosan. 20.000 lareon postako dearekin? Nahiko duzu, Eta hoi da, hoi idatzi, eta ekarri. Eta Rosario errezatu.
Eta gu hemendikaten kantu hontan bezala olatu aparrean kokatuko gara. Jakina baiet. Horratzetik ari, zumaitena postal zalea zara? Bai. Eski pegatze jo, ikaragarri. Bai, pegatzen dit, bai ez. Horratzetik ari edo aritik horratz? Oh! Kafe hartzen ez dutenen lapsusak segitan azalduko dizuegu hau. Zein da postalografoa? Enekin postalografo deitzen zitzaion. Ara, batek esan du, nun dago Tolosa. Bai, baina june naiz uste badaki dela zein den. Ez? Ez da horeretako bat izango. Ez da gure june. Juan Ignacio Artxoaga, arratsalde honetan gitu horri bigarren kafera. Baita zuei, eskarrik asko. Azalpenak danak eman ditugu. Juan Ignacio Artxoaga hain da jakin minez bizi den gizon horietakoa, ari zela ez dakiz zerren bileta behin topatu zuen. Por zierto, aldrabe xamar horren arbaso jatorraskoa euskalduna, horratzitik ari, eta heldu zen guganaino, ez zigun berak jakinarazi, ez zigun berak erakutsi, baina guganaino heldu zen. Eta gaur gidoian topatu dugu. Heldu zen, eta gu hasi ginen... Gure saioan erabiltzen. Norbait konturatuko zen... Eixur berritu hitza bezala. Hori ere, boro alkigu. Bueno, gaur goizen gidoia pasa digut, hortxe, aritik horratz, esan du, gaizkiari algara, ba? Bai. Eta idatzi diogu, Juan Ignacio Artxoagari, Juan Ignacio. Hau gertatzen zaigut, horreinik kafe hartu gabe. Nabil eta lapsusa izan dut, bigarrena da honeko hartuko guen. Dena den, sormenaren zeuzertako behar du, ezta? Ara? Horratzetik ari jabaldin bat, aritik gane horratzetik, ezta? Akaso etorriko da. Bueno, Juan Ignacio Artxogak esan digu, gidoia bidali digu eta esan digu, joan den astean, ez duela, 15 egun aritu ginen gaiaren aritik, baina beste bide batetik edo beste nonbaitetik helduko diogu honi guztiari. Izenak zeri eta nola jarri horrekin laburbildu genezaki gaia, baina horri berriro heldu, baina beste nonbaitetik. Zein da beste nonbaiteko bide hori, o nona garamatza bide horrek? Bueno, pixkate, tximeleta bezala ibiliko gara, ez da, pixkat batetik. Mitxirriken moduan. Ideia horren inguruen, gauza batzu komentatzen. Azkenien, berriz ere azpimarratzeko izana, izateko modua ez dela bakarra, ez dela naturala, hautazkoa direla modu batean edo bestean egitea, joan den saioan ikusi genuen bezala, eta izanakin batera izena. Orduan, naturaltasun eza horretan eta kulturaltasun horretan, eskatu, ohartuki hurbiltzeko, segituko dugu gaiarekin, ez da. Izenaz ari garela, iritzi aditza, aitatuko dugu. Iritzi, izena bezala, opinio bezala edo daukagu, ez da. Baina pixkate, aztertuta ikusten dugu, ez dela hori, badela beste zerbait edo opinioa esaten dugun hori, lehengoko gentilaroan, etzala, gaur ulertzen dugun bezalakoa, ez da. Iritzi dauzka bi adiera euskeraz, bata da, iritzia, eman, ustea, bezalako... Juan Ignacio, entzule batek, entzun bakarrik ez ikusi ere egiten zaitu esaten du, Juan Ignacio, ustazu mikroaren oinarri hori eskuekin heltzeari, utzi jozu, ze entzun egiten du. Entzun egiten, Barkatu, sigi, entzuleak hemen daude. Gaur daude, bereziki adi, Egoizia. Hoi izango da. Eta beste adiera da, izena jartzea. Neri deritzat galtza hundi, Tolosa gainauteritan kantatzen dana, norbaiti iriztea da, norbaiti izena jartzea. Orduan, lehen esaten gendun nola izena eta izaera, eta sendotasun bat eskatze zuela, ez da bestela gauza harinek zutela merezi. Orduan, opinioa, nahiko aldakorra izan daiteke, ez da gaur gauza bat pentsatzen duzu, bestea, baina iritzi esaten dugunean izena jarri norbaiti. Bataiatu bezala, ez da? Horrek erakusten digu pixka bat, garai batean, kontu egidanak, gure gentilarotik datozenak dira, eta nola, sozialki ulertze zana zan, zuk zerbaiti
San Benito bat jartzen diozunean, ura betirako dela, ez da, eta zure iritzia, zerbaiti buruzko iritzia, ez da opinioa gaur ulertzen dugun bezala, ez dator esatetik, nik honi izen bat jartzen diot, ergela, edo lapurra, edo bedeinkatua nahi duzuna, baina izena du. Izena ez da egunero kanbiatzen, izena kanbiatzea zaila da, ez da. Orduan, eramaten gaitu, olako ideologia zar batea, nun egoskorkeria, seguru asko oso modu baikorrian eta ikustezan eta asko praktikatzezan, ez da. Horrekin lotu daiteke baitare, horri lotu dakioke gure egon aditza. Egon aditzaren go erro hori dago gogoa, gogoeta horiekin lotuta. Eta aditzaren adieratako bat oraindik da ni horretan nago, ni hori da nire iritzia, ez da? Horretan egon. Horrek ere erakusten digu garai bateko iritziak eta gogoetak ez zirala oso malguak edo ez zegoela sozialki onartuta, ez dago debatea eta gaur egun erabiltzen ditugun termino horietan, ez da? Ez ni horretan nago eta horretan nago geldik gaur eta bihar eta hilarte horretan nago. Eta horri iristen diot alakoseko izena. Pixka bat, fosilak diak, garai bateko mentalidadearen. Eoskorra gehala esatea torria, Bai? Eta aspalditik gainera. Zu bintzat hortan zaude. Hortan nago. Jatorraskoak dira, fosiloiek ere, ez? Eta hizkuntzaren aberastasunen ere badira, eta badute euren garrantzia, ez, Juan Ignacio? Bai. Nik uste nondik gatu zen, eta nik uste ez dala oso atzera joan behar ere, nik uste gure gaztaroan nik uste genitu hainbat filmatan, kultura horren aztarna ugari zegoela, ez dakit. Nei burura, kontu horiek uste jutonean, burura etortzen zait beti aktorea, esango dut, aztu zait. A ver, pista bat. A ver, venga. Haundi matxista... Haundi matxista bat, Jesus asko. Bertin Osborne. Adibidez, baina hori ez aktorea. Amerikarra, espaldikoa. John Wayne, wow. John Wayneen filmatan, matxismoaz, eta gauzoiez aparte... Eta zez aplastakoak ematen. Eoskorkeria beti daukazu hor... Kultura horrekin lotzen zaion... Ezaugarri bezala, ez da? Bai. Beraz, John Wayne egon bada. Berean dago. Bai, eta hor gelditu zen. Bueno, honek ematen gaitu, gogoetara, iritzi bat izateko ze izen jartzen diozun gauzei, iristerakoan zer iristen diozun okidezaken garrantzia ez da. Hau oso gutxitan aipatzen da. Asko debatitzen dugu gai askori buruz eta gehienetan beti ez esateagatik debatitzen dugu oinarri oso ahul baten gainean. Eta oinarri ahul hori da hitzek ez dutela danontzako esan nahi berbera. Arrazoi. Eta hori benetan oso larria da, zatik etxe bat ezin duzu egin, ondarraren gainean ezin duzu horrena, zimentuek jarri behar dizkiozu, ez da? Oinarriak jarri behar dizkiozu. Eta hori, broma bezala, kontatzen da Elizondoko hartzai bat joan zala, esan ziotela, famatu zizkioten asko Eibarko hartaldeko ardi batzuk. Ardi bikainek zitula, alako Eibarko ze batek, eta area jontzan, ardi batzuk erosteko asmotan, jontzan da, hartaldea topatu, hartzaiare bai, eta berriketan hasi ziren, eta ikusi zuen hartzakurra, urduri eta arteatuta bezala, deseroso, eta esan zion, zakurran ezer du, eta beste esan zion, ardixek esan da, eta taloaineko begiak jarrita, aitzakin bat ateazun, eta abitu zen, handikan ardirik erosi gabe noski. Ardixek arkokosuak dira Ibarren.
Nik enun lertu horretik, hor neon zai. Hor ni baita neure. Bai, ordon, karo, batek artixek esate unian, arkumearen ama baldin badu gogoan, eta besteak arkako zua, ez da, alkarru lertzerik, ez da, bueno, hau, adibide estremo xamarra da. Baina, sarritan, beti ez esateagatikan, horrela gabiltzan, debatitzen dugu, ohartu gabe, azpian, guk hitz bakoitzari, erabiltzen ari garen hitz hori, ez dugula, modu berean ulertzen, ez da. Oso kontu politia behin gertatu zaidan, konsultore batekin, hitzaldi bat, ikastaro bat zan. Gaia ez daukatu gogoan, baina berdin dio. Hasi zen izketan da oso sarrera mailako labur bat eginda gero, ez da, 5 minuturetzien izango. Gelditu zan eta esan zon, eten bat egingo dugu. Esango dia zuen mesedez zertaz ari naizen. Tangen den 8 lagune, banan esan genion, gure ustez zertaz ari zen eta 2 bertsio berdin ez ziren atera. Eta gaia etzan hiperkomplikatua, alderantziz, nahiko normala zanta, gehiatu ginen harrituta, eta esan zion, ez harritu. Hau da, beti gertatzen dena. Horretik oso importantea da, edo zer gauza zaizeala, entzulego baten aurrean, orain egin dudana egitea 5 minutu pasata gero, gelditu, galdetu bakoitzari, zer uste duen esaten ari zarela, eta galdu, kakotxe artean, 15 minutu debate horretan, eta hortik aurrera, segi. Eta ja, danak badakite eta danak ondo ulertzen dute zertaz ari zaren eta zer nahi duzun, ez da. Bueno, komunikazio ariketa interesgarria da. Ariketa hori egingo dugu orain. Segundutxo bat, arna sartu denak. Ea gure entzulek argitzen diguten, zertaz ari garen Juaninazio Artxogarekin. Izantu islari entzule arrunt, entzule romantiko uintzale horietakoa, entzule moderno xeago, internet bidez entzuten duen horietakoa, zarena zarela. Bota, zurea, zeri buruz ari gara Juaninazio Artxogarekin? Ea guztioni izena jartzeko gai, ote zareten. Eta zo bitartean segi, Juaninazio. Bueno, orduan, azkenien, zehose praktikora iritsi beharko dugu, ez da, inbeste kontu, globoan hainbeste ibilita gero, lurreratu eta sarrera honen ondoren, komentatu nahi nuena zen, ze erabilpen politikoa egiten den izenak jartzeaz. Guk normaltasun osoz erabiltzen ditugun eta naturaltzat hartzen ditugun izenak eta izena jartzeko moduak badituzte batzutan konnotazio politiko oso eraginkorrak. Eta hori aipatuko dugu kultura indoeuroparrean, alegia, mundua konkistatu duen kolonizatzaile duela 5.000 urte sortutako kolonizatzaile horien kulturan, horiek dira erromatarrak, latinoak, germanoak, zeltak, horiek dena konkistatzaile eta gerlari jendea honek, ezarri du izendatzeko herriak eta jendeak izendatzeko modu bat. Eta gu, oendikan zero kolonizatuta ez pagaudere, nahiko irentsita daukaguna. Eta hau da gaur aipatu nahi nuen, ez da? Orduan jarriko ditugu nahi asko gustatzen zait, hemen goaz hitz egiteko, hemendikan kanpo alde egitea. Pixka bat, San Benitotatik eta ariketa osuntsua da hori, bai. Bueno, zuek ezagutzen duzue, Helbetiarrek, badakizue, Helbetia, ze herriari... Suitzarekin lotzen dut. Suitza, konfederazio helbetikoa. Helbetia, bakizue, Suitzan daudela, erdia germanikoa, erdia latina, latinetik datozenak, frantsesak eta italiarrek. Helbetiarrek zuen ustez zeinetakoak ziren. Helbetiarrak latinetakoak. Zango nukenik. Baita neuke. Ez. Bueno. Eta germaniarrak ere ez. Ere ez. Zeltak ziren. Aiba. Zeltak ziren, bai. Bavaroak, Oktoberfest, birra hundilla, Bavaroak, germanoak. Ez. Bavaroak zeltak ziren. Eta prusiarrak? Orain egingo dugu azkari ikasten duena Bismarck eta kuadrilla, ez prusiarrek eslaboak ziren. Eskerrak ez dugun ez ere esan. Lombardoak italianoz hitz egiten dute, baino germaniarrak ziren.
Benetoak, veneziarrak, germanoak ziren, frankoak, frantsesez egiten dute, hizkuntza latinez, baina germanoak ziren. Britainiarrak, hizkuntz germanikoan dihardute, baina britainiarrak, zeltak ziren. Bueno, gertuago joan da, ez da, eta beste maila batean, pues gaur entzuten dugu, ez dakit, Mexikoko selekzioa futbolean jokatzen duenean, la selekzion azteka, zain dute. Eta Uruguai arrengatik, selekzion txarrua, baina txarrua guztik danak garbitu zituzten gaxuak, eta goin gainea izenak entzen diete. Bueno, horrek erakusten digu, munduan zehar, kultura honetan, kolonizatzaileen kultura honetan, ohitura dela lurraldearen izena gorde, eta lurraldearen izenaz iritzi lurralde hortan bizi direnak. Direnak, direla. Bai? Ados, duela bi aste aipatu zenun horretara bueltatzen gara. Hori daukagu, erabat barneratu. Hori oso joera indo-europearra da okeraz paneiz. Bai, erabat. Eta guia asko naturalizatu dugu. Esate baterako, bide horretatikan datorkigu, Euskal Telebista deitzea erdaraz diarduen telebista bati. Nagusiki erdaraz diarduen telebista bati. Kiak. Eta hori bezala, ez dakit, Euskalmet, edo Googleen saiatu zarete eguraldia tekleatzen? Hori komentatu nizuen? Orain txegingo dugu. Niri bai baina erratirik kanpo. Zuk tekleatu eguraldia, eta aterako zaizu erderaz. Eguraldia. Bai, parcialmente nublado. Precipitaciones, viento. Hori da, bide horretatikan iristen garen kolonizazio mental eta fisikoa, ez da? Bueno, horrek eraman beharko gaitzake, eman dezagun, ez badugu gure burua kolono indo-europarren strukturatan erabat sartu nahi, beste moduan begiratzera, ez da? Ez lurraldeak ematen dio izena, gordetzen du bere izena, eta izen hori ematen dio bertan bizi denari, ez dakit, momentu batian, ez dakit, 500 urte barru, euskaldunak izan litezke, morseeraz hitz egiten duten izaki berde trompetadunak. Horren arabera ez dago egoen, paregure ematen dugu horrek, baina, baditugu izaki erdaldu Euskal Herrian bizi direla diotenak, ez da? Bakarrik, atentzioa deitzeko, hau dala, modu bat, eta dala, kolonizatzaileek mundu osoan, ez hemen bakarrik, ibili duten modu bat. Eta horri begira, pixka bat, gureari begiratu, beste begi batzuekin, eta gogoetarako bidea zabaltzea, ez da? Hori zan gaurkoaren helburua. Honi egiten zaio, bum. Eta guztagatuko izan gaine? Bueno, korolarioa. Jote hori mata gero korolarioa. Bota ba. Ez, hor badago beste dinamika bat, eta pentsatzen dut ondotxo ezagutzen duzuela. Izenak kendu egiten digute, gauza asko kendu dizkigute, eta guain izenak ere kendu nahi dizkigute. Eta gu, txintxo ari gara lapurreta hori onartzen, Horkabean, seguro asko, ez? Esate baterako, leno, basko zan euskeraz bizi zen persona. Oan ja ez, oan ja basko Clemente da. Oan ja bere iztego euskaldun. Baina, klaro, oan sortu da euskera, apaizak latina bezala hitz egiten duen erdaldun jendea. Ordun euskaldun, haik die. Nola? Hor galdu naiz. Apaizak latina hitz egiten zuten bezala, pues badago sekula erabili gabe, baina euskeraz dakien jendea. Ados, ulertuta. Vale. Karo, oik haidie euskaldun izenaz jabetzen. Gainea. Jo soy euskaldun, Nagusi direlako. Orduan ja batzuk hasi die, sormena ez da falta, eta euskalduin.
Eta hori Euskalduin zeharena da, asiskorena. Eta beste batzu, pues, Euskaldun kontzientea, eta ez dakize izenak... Euskalduna, atxea hor txatuta. Eta horrelakoak. Eta ni pixkar rebelatu iken naiz horren kontra. Eta hau da, bale, oso ondo, holako sormen despliege ikaragarria, baina ez dugu utzi behar gure izenak lapurtzen, Euskaldunak gugea. Izenak asmatu behar ditugu beste hoientzako. Baina izenak lapurtzen ez dugu utzi behar. Ni beti esaten dut, ni bizi naizen artean Euskalduna ni naiz. Eta zu, asmatzazu beste izen bat zutzago zatik. Ez geha igualak. Pixka bat, hori ere uste dut beharrezkoa da gogo eta hori. Ze ona, bai, erabat ados. Beraz ez dizkigu inongo abizenik eta sormen ariketa gehituko Euskaldun hitzari. Euskalduna gara, Euskara jakin eta Euskaraz bizigarenak. Hortik aurrerakoak, bila dezala abizena. Euskaraz bizigarenak. Joaten bagara ondela 500 urteko zehara, olako kontraesanik etzegoen garai batera, Euskaldunek ziren, Euskal Herrian bizi ziren eta Euskaraz bizi ziren jendeak. Hortik aurreaia dana puskaka dauka, gaur Euskal Herria izango litzateke seguru asko artxipielago baten forma eukiko luke. Horren arabera, ez da, 7 provintzien barruan, alako zipristin mapa bat izan liteke. Eta bestea, pues, izena ez dakit, Euskolonia, edo... Euskolonia. Usaitxarreko ez da, Espero, ez da? Utzi dizkigu, hortxe hainbat lerroburu, hainbat hausnarketarako helduleku eta hainbat une horrela, hau bete hortze geratzeko moduko horietakoa Juan Ignacio Artxogak. Eta urte egingo dugu, esker mila. Argi, urren arte ba. Uste dut datorren astean gurera hurbiltzeko azarela. Ez dakit mikro horren izateko edo ez zuri adostu behar dugu. Etorri beharko duzula. Negoziatu egingo dugu. Taxista, uste dut bai. Eta kafe hartzerare bai. Kafea gure kontu. Juan Ignacio Artxoga, aurrengo astean ez bada, 2 aste barru behintzat gurekin izango zara. Erki. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta norbaitek zalantzari balua entzuten ari zareteno Xabi Apurruzaga da. Inoiz entzungo zenuten bigarren kafean, baina Euskal Herrian oraintxe dagoen trikitilaririk horrenetakoa behintzat, eta gainera ondoan Garikoiz Mendizabal txistularia duela, bi fenomeno elkartzen direnean horrelako gauzak egiten dira fandan keltik. Keltiar doinu horiek ekarri dizkigulako burura, Juan Ignacio Artxogak, bere hausnarketekin, eta aruntza jodugu Apurruzaga estaileko trikitixa eta txistu doinu betara.
konturatu gabe fandankeltiketik Abadiño San Blasetan era pasagara, baina Burruzagarekin jarraitzen dugu. Abadiño San Blasetan, botelloiak eskinetan, gazteak divertitzeko, gure herriko festetan, Abadiño San Blasetan. Eizue, guemen ari gara postalak eskatu eta eskatu, tira Amaia eta Junet zaituzte gola ikusten, hori, bai, hemen txarti. Nik laizter bidaliko dizuet bat. Hori aletu behar nizuen, gu eske eskatu eta eskatu ari gara, inoiz bidali duzue postalik edo jaso duzue? Txikitan bai. Txikitan bai? Txikitan? Nik jarraitzen dut bidaltzen. Ara? Zu maitena? Ni begira, ni jaso egin ditut bidali baino gehiago azken urteetan. Bea, kontatu beharko dugu bakoitzak bidali edo jaso dugun postalik bereziena. Kasi baitire, ertzainak kasi baitire, begirenago begire. Baduzu erantzunik? Ez dauka ikargarrezko azalpena behar, ze batzutan akaso etzate gogoratuko, baina bai. Bai. Bota ba? Postalik berezina da, oraindik bidaltzeko da ona. Ze horrek esan nahi du, bidai badatorrela. Wow. June zurea? Jasotakoa. Edo bidalitakoa zu nahiago zuna? Bueno, nik familia meteukidet ohitura bidaltzeko. Eta egia da, hola, beti oroitzapena dakatena da, aparte izeba bidaltzen digula, ni txikian nintzenean aita irakasle moduan ikaslekin joten zen kurtsokarako bidaietara, eta beti Parisetik bidaltzen zizkigun artelanak zituzten postalak. Izaten dienak, dago merkatu txiki bat ibiltzen diena margotzen eta bertan erosiak. Maitenazuk? Hola, pentsatuz, bat baino esango nuke kausalidadegatik lagun desberdinek bidali izan dizkidate postalak nun ateak edo leioak ikusten diren. Eta batekoan esan, bai, eske, hau ikusi dut eta zutaz gogoratu naiz. Hori esan izun, zure nortasunarekin zerbait badu. Hori da, eta errepikatu danean, pertsona desberdinen artean, ez? Eta larazi dizutenean sorpresaz gainera, ez? Eta gutxien esperozu momentuan, Holandatik eta Ingalaterratik eta bestetik. Eta, bai, kontzeptu gisa, ez? Oso kurioso iruditzen zait. Agian horregatik dira bereziak. Izan daiteke akaso argia zarela? Amaia eta zurea? Eneiz oso ondo goatzen nola zeinei bihaltzen izkion eta nork bihaltzen izkian nahi. Bino goatzen detena bat da iritsi zela batean etxera, postal bat eta eskutitz bat, osea bi gauzak iritsi ziren. Eta zien, udalekutara junda, edo zen lekutara, bertako bi lagunek bialitakoa nere etxea. Ze, klaro, leheno, txiki-txikitan, ematen genuen guztia zen, elbidea, o akaso igual etxeko telefonoa. Eta nik uste, kriston ilusien zialaz, iritsi zian biak, bi herri desberdinetatik, iritsi zian biak egun berean. Eta izan zen sorpresa, eta nik esan nuke hori izango dela. Oieroiko xamarra izaten zen, ez? Zen jendea postala bialdu nahi bai, baina testuan gehiago behartzuena, eta postalarekin batera, postala sobretsuan sartu, eta horre gutun luziago bat idazten zuenik, ez? Bai. Zumaiten hori da gazara, ez da? Bai, horietakoa naiz, neko txapas naiz. Gero Twitterren ederki moldatzen da maitena, baina... Bai, baina maite bat norbait, hitzak falta zaizki beti. Hitzak falta, eta peak beti sobran, nahi adina, maite baden norbait. Bueno, nik bota dut, oso orokorra bezala, orokorra polita, baina oso anekdota kuriosa pasaziteten behin postalekin. Nere lagun batek txikitan, eskola garaietan, izenak asmatu ingo ditut, egia esateko. Mariak bidali zidan postal bat. Eta postala bukaeran jartzezun, ez esan
Ane eta Mareni postala bidali dizudala, ze ez dela inbidia edo sentituko dute. Eta Anek jasozun postal bat, eta postalan jartzezun ez esan, Goiuri eta Mareni postala bidali dizudala, ze inbidia jasoko dute, eta Marenek jasozun bestea, ez esan, Ane eta Goiuri postala bidali dizudala, baina hiru bidali zegoen, eta handik urte batzuta uste elkarrizketa baten, okubatzazio baten atea zan gaia, eta neire bidali ziten, Torremolinosetik. Tokiak ere badu bere sanaia, bai, bere pixua. Neire bidali ziten, neire bai, gordeta aukat, nike bai, eta genituen, bueno, neska honi izan giren, aizu barkatu. Hemen, ze gertatu da? Oain dela udara batzuk, hiruok jaso genuen zure postal bat, eta esatzen zenun ez esateko, eta esan zigun, eske nahi nuntzuek bakoitzak berezi sentitzea. Claro. Eta protagonista sentitzea, eta zuk bakar bezala sentitzea, eta horregatik, nun? Horregatik, hori etorri zain niri burura, esan de begira, ze era, bueno, kuriosoa, bakoitzari bere emateko, eta... Gauza esango izut, intentzionerarekin egingo zuen, baina nahi izta Bai, bueno, dauka puntu... Bai, puntu toxiko pixka bat horrela. Ez dakigu, bai, hortxe, mugan dago. Gauza esango dizuegu, iniz postalak bidaltzen badituzue, bueno, nik ala erizten dut. Ara bestea, wow! Ez duzue inor berezi sentiarazteko mezu zehatzik behar, ze postal bat jasotze hutsa, bada norbait oso berezi sentitzeko modukoa. Pasatzen da batzuetan postalak bakarrik izenarekin da musu jarritan nahikoa, eta horrela ikusten zaizkizunak, ia utxik, baina beteri. Edo marrazkitxoz beteta. Ez, kafe bat hartzen aritu zara ez dakit munduko zetxokotan, marrazkitxoak egin dituzu eta zurekin gogoratu naiz, eta muixu bat, eta badoa. Hori da. Nik zerbait esatearren, egia esan, sartu naiz kompromiso hontan, eta nik ez dagoet oso garbi, bota dizuet horrela. Baina, uste gustoko ditu dala, galdutako postalak alegia, espaldi ikusi zituzunak eta behin agertzen direnak liburu baten azalearen azpian edo, eta gogorazten dizutenak bazenuela kompromiso bat norbaitekin, eta kompromiso hori ahaztuta zenuenak. Adibidez, Oportotik postalba bidali dizute, Portotik, eta esan dizue, buelta nahi zenean kafe hori hartuko dugu, eta hartzen dugun tartea elkarrekin Portora joateko. Eta lenguan topatu nuen postal hori, eta idatzi nuen lagun hori, aizu. Egin beharreko hau ahaztuta genaukan. Eta, bai, politia iruditu ez zaidan. Ze politia. Beraz, inoiz joati daukagu. Intentzia hor dago. Keep calm and bigarren kafea. Musikak arima ematen dio unibertsoari. Egoak gogamenari, hegaldiak irudimenari, kontsolamendua tristurari eta bizitza eta poza gauza guztiei. Platonen hitzak ziren noiek, eta hori dio ondare ofizinaren webguneak bere ateak zabaltzen dituzunean. Eta ez da gutxi gorako, atzean daudenak ondo baitakite musikaren boterea eta bere sekretuak plazaratu nahi dituzte. Sekretuak ez propio izkutatu direlako, baizik eta aintzineko musika batzuetan ez duelako behar duen zaintza jaso akaso. Batez ere, eskuizkiruak, partiturak eta beste musika legatuko elementu batzuk berreskuratzeko lan neketsuari ekin diote. Baina ez hori bakarrik, egungo sortzaileei ere begira daude, eurei babesa edota aholkularitza emateko prest.
Ondare ofizina proiektuak berreskurapena helburu duenez, euskal musikaren hastapenak eta egungo egoera ondo ezagutzen ditu. Ofizina honek ere kontzertu eta jaialdien antolaketan ere diharduelarik. Laburbilduko bagenu, agian adierazpen artistiko eta kultural oro babesteaz gain, gizakia hobeto ezagutzera daramaten sorkuntza prozesuak babesten dituztela esango genuke. Guzti honi forma ematea izan du helburu eta misio azken urtetan Josu Okinena eta bere taldeak. Josu Okinena, pianista, ikertzaile eta euskal irakaslea da. Musika klasikoaren munduan aritu da lanean azken urteetan, baita kultur ondarearekin eta ikerkuntza artistikoarekin lotutako proiektu ezberdinetan ere. Proiektua Madrilen sortu zen, duela urte batzuk, beste jarduera batzuekin batera, musika edizioa egiteko planteamenduarekin, baina pixkanaka, euskal konpositoreen ondarean zentratu zen, konturatu zelako gai horretan hutsune handia zegoela arrazoi historiko, politiko eta administratiboengatik. Arratsaldeon, Josu, eta ongi etorri gurera. Atxaldeon, zemuz. Ederki, eta horin ikusita hor, hobeto. Arratsaldeon, ongi etorri. Azkeneko hau aipatuta, horri eutxiko diogu hasieratik. Ze arrazoi historiko, politiko eta administratibo identifikatu dituzue aipatutako hutsuneari dagokionez? Begira, oso zaila da bakarrikan arrazoi bat esatea. Nik adibidez konparaketa bat egiten dut Katalunian gertatutakoarekin, eta adibidez Kataluniako musika ez daki zergatikan, nik uste dut Alicia Larrotxangatik edo pianista famatu batengatik, oso ondo zabaldu zala, publikatu zala, bai Frantziako argitaletxetan, baina bai Espainia mailan, ez bakarrikan Katalunia mailan. Baina Euskal Herriko historian, nire ustez Euskal Herriko konpositoreek bere obrak konpositu zitula bereziki Parisen, edo bere ikasketak egin zituztela Parisen, eta orduan kontratu batzu sinatu zituztela Frantzi mailan. Gero Espainia mailan ezan batere erraixa publikatzea Frantzian ja egindakoa. Gero testu inguru politikoa ezan egokiena, zeratik dakizuten bezala, garai hartan, debekatuta zeon euskal kultura. Alde batetik, esan genezake baita ere urte horietan zegoela, nire lagun batek Xabier Irujo Renon irakasten duena, berak esaten du beti zeola genozidio kultural bat momentu baten historian zehar. Eta hori ere kontutan eduki behar dugu. Baina naiz eta errealitate hori eduki, nik uste dut positiboak izan behar garela eta konturatzea iritsi gehala puntu batera non defendu dezakegun gure ondarea publikatu, komunikatu, jo eta munduan zehar zabaldu. Iriki berri duzue proiektu hau edo proiektuaren ateak, bai, baina 3 urte baino gehiagoko gorpuzte prozesu baten ondorio da guzti hau, ezta? Aita Donostia, Pascual Aldabe, Tomas Garbizu, Gabriel Erkorekaren 20 partitura argitaratu dituzuela dagoneko. Zer suposatzen du aurrera pausu horrek gure kultur musikal ondarearentzat? Nik uste dut referente bat ala. Aita Donostiaren izena gure kultura ondarean, da dudarik gabe guridirekin eta usandizagarekin batera, importantenetariko bat, eta, por supuesto, Tomas Garbizuren obra. Baita ere, Pascual Aldabena oso ezezaguna dela oraindikan. Alde batetikan bera lesakan jaio zelako, eta bizi izan zalako bai Parisen, eta bai Donostian, eta bai Iruñen. Orduan, Naparran Donostiakoa zan, Donostian Naparrakoa zan. Eta arrazoiengatik, berak ezun argitaratu iaia ezerrez bizi zanean. Eta orduan momentu honetan, bereziki zentratuta gaude Akelarren, bere obra importantena da Akelarre, referente bat da, eta ez dakagu hain bezain handia edo ziklopea obra bat Euskal Herri mailan eta ez estatu mailan ere. Orkesa sinfonikorako, koruekin, eta 3 orduko pieza bat. 360 graduko lan egiten duzu, ez? Ze prozesu eraldatzaile edo sortzaile dago kontzeptu horren atzean. Begira, ze aluzinantea da ikustea prozesu osoa. Zeratik, hasten gea beti eskuzkribetan,
eta, bueno, aztertzeko hori da batzutan oso lan gogorra, zatikan ez dira oso ondo ikusten, eta, bueno, aztertu behar dira, digitalizatu behar dira, gero edizio kritiko bat, zatikan batzutan kompositoreek ere akatsak zituzten bere idazkeran, eta justifikatu behar da, zientifikoki zergatik aukeratzen dituzu gauz hauek eta ez hauek, eta hoi planteamendu zientifiko batekin, baina oso ondo oinarrituta. Gero, behin eukiz gero partitura, ideia eta egiten ari garen lana da, grabatzea, bai audio formatoan edo bideo formatoan. Hurrengo pausoa da, programatzea kontzertuetan. Eta orduan, daukazu partitura eskura, niri gertatzen zait, adibidez, Estatu Batuetan, edo Egon Amerikan eta Japonen ere bai, jende askok entzuten duenean Euskal Herriko repertoria, galdetzen dizutela, nun daude partitura hauek, edo nun daude diska hauek, nun eros daitezke. Eta orduan, oain arte, bai zeudela gauza batzuk, oso ondo egina gaina, baina utxune hori hor zeon, eta ahi gara bidaltzen eta saltzen partiturak mundu mailan. Eta zigilu diskografiko propioa sortu dezute, Ondare Music, baita edizio talde bat ere, ze motatako musika eta argitalpenak egiten dituzue bertan? Beida, zigilu horren helburua, hau da, Euskal Herriko ondarea berreskuratzea eta konposizio berriak Euskal Herrikoak baita ere publikatzea. Guk behar gendun ez bakarrikan argitaletxea partiturak egiteko, baizik eta zigilu bat, identitate propio bat eukitzeko helburu horrekin. Ondarea berreskuratzea eta gaur egungo musika jakinaraztea. Beti euskal musika. Eta euskal musika esaten dudanean, ez da bakarrikan Euskal Herrian konposatutako musika. Euskal musika asko zabalagoa da. Euskal musika asko aurkitu dezakegu Hego Amerikan, Estatu Batuetan, Mexikon, esan nahi de diaspora mailan, konpositore asko daude, Euskal Herritik jundakoak, baina baita ere, hemengo iturriak erabili, hemengo erroak erabili dituztenek bere obrak konposatzeko. Beraz, naiz eta atzerrian egon diasporan eta agian bertan jaio izan, euren sustraiak edo famili sustraietatik erroak Euskal Herrian izaten badituzte, hoiek ere barruan sartuko liratek, ezta? Bai, eske azkenean da nortasun bat. Zu zergatik zea euskalduna, zergatik sentitzen zea euskalduna, ez da, eske ni jaio nintzen Uruguaien, bai, baina nire nortasuna hau da, eta hori ere isladatzen da konposatutako musikan. Eta aholkularitza artistikoa ere eskaintzen dezue, ze atal edo pausu hartzen ditu aholkularitza horrek bere baitan? Artistikoki nik uste dut importanteena da konturatzea musikak irauten dula komunikatzen urteetan zehar. Urteaz pasaz gero, konturatzen zea, hau konposatu zuen norbaitek ez dakizein egunetan, eta derrepente konturatzen zea altxor bat ala. Eta publikatzen dezu, eta grabatzen dezu. Eta nitzako horrek esan nahi du, osea, urte asko pasata gero, kasualidade batengatik edo aitzaki batengatik berriro publikatzen dala, horrek esan nahi du arte dala. Nitzako hori da kriterioa jakiteko pieza bat edo ondare bat artistikoa dala. Eta ekimen berri eustea ere da zuen helburuetako bat, ze motatako ekimenak dira ondare ofizinarekin bat egiten duten horiek? Zalantzari gabe, ondare ofizinak daukan helburua. Euskal Herriko musika bere lekuan jartzea eta komunikatzea nazioarteko mailako errepertorioarekin batera,
Zergatik guk daukagun errepertorioa badauka horrelako kategori bat. Adibidez, Aita Donostiak konposatu zituen 6 opera baino gehiago, eta 6 opera horiek ez dira existitzen gaur egun. Zergatik, artxibo baten sartuta daudelako, eskuizkribuak dira, baina ez badegu aztertzen, ez badegu publikatzen, ez baditugu opera hauek grabatzen edo programatzen, ez dago posibilitaterik, nitzako ez da existitzen. Eta nik hain komentatzen aizean guzti hau ez, existitzen ez dan hori ez, eta orain berreskuratu, honeak zuretzat, zu gainera musikaria zara, ikertzailea. Zer suposatzen du zuretzat? Hau da, tripetatik ateratzen zaizun zerbait dela, nik uste eta ageri zaizula, begietan, ikusten zaizu. Zer suposatzen dizu zuri bide guzti hau egiteak, eta bueno, pixkanaka ere talde bat sortzen ari zarela ikustea. Bai, ja sortu dugu taldea, oso na gainea, beraiei esker posible da egitea lan hau, eta nik sentitzen dudana da, nire bizitzeko modua dela. Eta gehien gustatzen zaidana. Ni kriston privilegioa da katonekin. Batzutan nekatuiten naiz, nekatutan abil, lan asko egiten dudalako, baina nik maite dut egiten dudan lana. Edo zeinek ez du hori esaten, Bai. Gu hemen gaudenok bai. Esan dezakegu zu bezala, maite dugula egiten dugun hori. Bai. Maitasunez egiten dugula. Baina benetan, bai, privilegio handi badela. Bai. Josu, mila esker, plazerra izan da, zugurean izatea. Akaso, edukiko dituzue berri gehiago, datozen hilabete. Eta, operak estrenatzen dituzuela edo zer gauza dela, gu hemen prest jakina Euskal Ondare Musikalari tartea egiteko eta zu entzuteko. Benetan mila esker gonbidatzeagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko izan ondo, Josu. Jo. Mila esker. Agur. Eta horrela goxo-goxoari gara, baina tira, hau maitenarentzako da. Aber gustatzen zaion. Shout
bera, zaide pasatzen hemen, oza, de repente desagertu naiz momentu baten, Marcos Estebane, pero ez dugulako politikantu zerago, ni flores. Wow, esan nahi dugu Juri zu ez. Ikusi, nor dagoen hemen gurean zai. Bai, orain bai. Marcos Esteban, atxaldean. Epa, Reber hori. Zertzo de katedral batean, o? Orain bai, ez da? Bai. Bueno. Aspaldiko partez, Marcos Esteban Pini jauna gurekin dugu. Ze pasada, abandonatu gaituzu, ezkenekin ez zera zutaz? Bueno, hori bili naiz mendian galduta. Mendian gora aritza, hori bilizea. Eta mendian bera ere bai. Baita. Baita ere. Bueno, orduan, utziazu gauza bat probatzen, Marcos, Reber pixka behar dugu. Ostatu. Vale, hori abesteko nahikoa dugu, gero pixka diko, nik uste. Eta konfirmatu behar dugu, ondo entzuten duzula, entzun beharrekoa. Bai, ez da? Bale, gauza bat argitu behar diguzu, Marcos, zeri buruz abestu behar diguzu. Badakizue, aste hartetan tarteko, eta espaldi ez dugu egin, politikantuz tartea egiten dugula, alegia. Gure hainbat lagunek, Marcos Esteban Pinik, Iker Laurobak, fitxaje berrin bat egingo dugu Laster, akaso, politikari, aktualidadari, gaur egungoari heltzen diotela, eta horrekin abestiak sortzen dituztela guretzat, eta plazerrutxa da eta privilegiatu batzuk gara. Baina, Marcos, gaurkoa zeri buruz, nondik inspiratu da? Bueno, gehien nik uste askatasunari buruz, ez? Tanak hitz egiten dugu askatasunari buruz, eta azkenen, bueno, nik uste oaindik kolokan dauen gauza bat dala, jende askorentzat. Orduan, bueno, ateratzen zaizkian gauzak, Esan du. Ez dut gehiagi pentsatzen hortan ere. Perfecto. Bai, hasta orduan tripetatik atatzea, benetako tasunetik. Marcos Esteban Pini prest da, eta guk entzun nahi dugu politikantu zau. Estrenietik jarraitzen gaituzuen ontzat pantalla orokorrean jarriko zaituztegu, Marcosek entzun barko gintuzke, eta momenturen batean basea edo ahotsak gehiago behar balin bezu Marcos, betiko moduan keinoak egizkiazu lasai asko, eta larrialdi keinuak. To face what we are in the end, we stand before the light, and our true nature is revealed. Self-revelation. Yeah. Annihilation of self. Okei, Tolosatik, naiz irratitik. Eta 21 urtean, martxoaren 8 iristear dagoenean, berdintasun hitza saltzen den mundu zabalean, dena gara desberdin lege ustelen menpean, emakume jaio nintzelako, ni naiz desberdin, jaioterrian gerra dagoelako nabil iesi, nork esan lezake duintasun ez detela merezi, aukerarik ez duenak ezin zertan sinetxi, koloreak badira mila larrua zalean, goze zilko direnak zure iriko kaletan, badira mila iza historio nire barruan, gehiago ez sinisteko gure gizarte hontan, zapalkuntza da norma estatuko auzitegietan, raperoak gartzelan erregeak erbestean, torturatzaileak libre dira eta zer esan, non dago Mikel Zabaltza, non dira beste guztiak. The entire world's a graveyard. Bai mundu hau ikerri bat da, nola dikua, Mr. Green. Let the dying know.
oraindi fascista berdinek agintzen dute, oraindi bizi gara euren menpe, oraindik isilik eta noiz arte, oraindik ezkera libre, oraindik fascista berdinek agintzen dute, oraindi bizi gara euren menpe, oraindik isilik eta noiz arte, oraindik ezkera libre. 2021 urtean, martxoaren 8 iristear dagoenean, berdintasun hitza saltzen den mundu zabalean, dena gara desberdin lege ustelen menpean. 2021 urtean, martxoaren 8 iristear dagoenean, berdintasun hitza saltzen den mundu zabalean, dena gara desberdin lege ustelen menpean. The entire world's a The press graveyard. use only. Baby Grand Records. That's all we own. We're the ones. Oraindi fascista berdinek agintzen dute, oraindi bizi gara euren menpe, oraindik isilik eta noiz arte, oraindik ezkera libre, oraindi fascista berdinek agintzen dute, oraindi bizi gara euren menpe, oraindik isilik eta noiz arte, oraindik ezkera libre. Boom. Wow. Epa! Oioi purdie. Fua! Eta orain zeiten du. Orain, ezin garalako besarkatu, bestela. Orain, argi itzali, itxi ordenagailu, argi fuera, venga, aio. Marcos Goza ekarra esan dizazukegu. Bai. Hartuko duzu zerbeza bat gurekin. Noski baietz. Hortako etorri naiz. Ba, txalo hau eta beste hau zuretzat. Marcos Esteban, ondia, Oso ondia. Bueno, norbait gogoarekin geratu balin bada, lasai hemendik tartetxo batera gure saretan izango duzuela Marcosen temazo hau, kantutzarra hau. Entzuteko aukera, eta orain bai, agurtzeko ordua iritsi zaigu, 4 minutu arratsaleko 6 izateko, eta ea ba mikroa bekirikita balin badozkagu. Amaia, Resende, zu, ez da inoiz arte. Ostiral arte. Ostiral arte. June, zu, ostegun arte. Bai. Maitena, datorren aste arte. Bai, baina gozetxo bat. Falta mota zaitut, Pini, eta zu falta motako zaitu, June. Ze gure azken eguna da, elkarrekin hemen bigarren kafean. Beraz, plazerra, emakumetzarra eta profesional itzela. Ya está, esan dut. Hala, urrengo aste arte. Bueno, akaso aste arteren batean etorriko da. Vale, katzo. Etorri. Goiuri, zu bihar arte? Bihar arte. Zemuzara mazu saioko sexiena etzarela esatea entzulek? Aserretu naiz, jun naiz streameretik. Bai, taletik junda ere. Jun naiz taletik, bueltatu naiz, ze Marcos etorria, eta merezizun, baino osa zerren hau. Ez, ez du balio guain, osa, aio. Entzule hoi, Goiuri eta biok bihar izango gara hemen, Iñaki Lasa eturarekin, norator gure akustikora? Ibilbediko lagunak, ibilbedi talde iruñarra izango dugu gurekin, kanpotiarrak aipatu duen ere, hariko zaizkigula, hainbat emakumezkoek osatutako proiektu, eta oso iraganeko proiektu eta esperientzien inguruan, izango dugu gure podcasta, doinoetatik aratago, eta, den ez dizuegu kontatuko. Izan ondo, plazer baduzue bihar arratsaleko 4 aurrera men izango gara, naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean. Eskerrik asko hori izatearren, eta pasa ondo aste arte ostiral kutsuko, gu bintzatalako xe daukago. Keep calm and bigarren kafea.